Opa, ipuin bat kontatuko dizuet. Mari Errauskin, bertxotan. Roald Dahlek idatzita eta Joseba Santxok euskaratua. Nik aldaketa txiki batzuk egin ditut. Ea gustatzen zaizue. Hemen utziko dut, bagazpan ere, txuleta. Ipuin hau dakizue buruz behar bada, baina nire bertsioa benetakoa da. Bertsio ofizial hori, denok dakiguna, deskafeinatu zuten, egin zuten biguna. Uste zuten, ipuinari jarriz besamela, aurrak esne mamitan biziko zirela. Hasiera sikiera ez zuten aldatu, izan ere gau batez, oso gau famatu. Bi aizpa zatar maltzur, arribitxiz lepo, printzearen festara joan ziren ederto. Gure Mari Errauskin, bien bitartean, giltzapean zeukaten, soto loi batean. Marik esan orduko lagundu arraio, maitagarri jator bat agertu zitzaion. Ta haren argi dizdiraz, basterrak txukunduz, hause galdetu zion. Lastana zer moduz? Ea nola nagoen diozu benetan, nola egongo naiz bada kakatxa honetan. Jauregian badago dantzaleku guaia, eta ez dut galdu nahi gaur gaueko jaia. Maitagarrik berehala, ados, ados, enetxoa, gogor astindu zuen bere makiltxoa. Eta Mari Errauskin lehen sotoan bazen, orain dotore eta eder pistan agertu zen. Mari printzearekin hasi baltxeoan, ta bi aizpa zatarrak begierasoan. Printzeak heltzen zion Maritxuri gogor, paparra atera eta nahiko erasokor. Han zebilen gizona jan beharrik neska, lerdea zeriola, itzez be tototototo delka. Badatean Maritxuk, joño, gauerdia, mugitu behar du jada nire ipurdia, baina printzeak tinko, bai zera ez gero, oratzen ziolarik, jantzitik bero. Marik oiu batean, askatu piztia, baina printzeak tiratu eta apurtu jantzia. Mari beraz ospa kulero utxetan, eta zapata galdu eskaileran bertan. Printzeak abarketa hartu zuen larri, eta denon aurrean ozen iragarri. Badut honen jabea aurkitzeko naia, bera izango baita ene andre gaia. Ate guztiak ditut joko banan-banan, unkitun hauen dama nahi nuke eraman. Nodaliteke gero, hau bai despistea, zapata kupel baten gainean ustea. Berehala bi aizpa zatarretako bat, disimulu handiaz ta gaizto erabat, hurbildu zen hartzera oinetakoa bera, ondoren botatzeko komunetik bera. Gero haren lekuan, antxe bertan kupelan, utziko zuen bere zapata ustela. Urrengo egunean printzea jotake, hasi zen etxez etxe eta atez ate. Jendea etxeetan urduri zegoen, nork sartuko ote du oina erosoen. Txandaz txanda heldu zen lehen aizpa zatarra. Probatu ta printzeak, oh ez, kakazarra! Aizpa berriz pozarren, jantzi dut zapata, beraz zurea nauzu oi printze aparta. Bai eta zera ere zorgin alakoa, asmoa dut hemendikan desagertzekoa. Ai, desagertu nolatan ni hemen utzita. Astu alzaizu gure betirako zita. Mostu honi burua printzeak agindu, eta lepoa tita zioten berdindu. Berehala bigarren aizpa zatarra hor, zoro baten moduan, probatzera nator. Probatu nahi beste hau, printzeak galdetu.
Ezpata atera eta zaz buru gabetu. Burua lurgainean eginda lau bote bilinbolaka joan zen atea edo pareta jo arte. Zer da iskanbila hori Maritxuk sukaldetik eta printzeak zakar isildu horratik? Maritxuren bihotza egin zen txikitu. Printze honek buruak bildumatzen ditu. Nola eskonduko naiz honekin jakinda buruek daukatela burutik eginda? Printzea orroaka. Nor dabil hor baina? Moztu horri burua, moztu ala jaina. Orduan maitagarri une egokian, berriro agertu zen istilu tokian, ta bere makiltxo ura astinduz zirt eta zart, Mariri esan zion, egin eskaera bat, Mariren erantzuna. Maitagarri hori, enuke nahi berriro zuloan erori. Printzerik ez dut gura. Horrekin akabo, halako gozokiak dastatuta nago. Gura nuke lagun bat prestu bezain ona. Topatuko bazenit halako gizona. Buah. Minutu garrenean Maritxu errauskin eskonduta zegoen gizon fin batekin. Haren lanbidea zen marmeladagintza. Aski ateratzeko aurrera bizitza. Eta horrela bizi izan ziren harmonia honez. Printze maltzurri gabe eta elkar gozo janez. Eta hau alan ez bazan, txarra zatela kalabazan. Ipuin txit barregarriak kontatu ditut sofan.